Arantxa, idaztaren ogibidea edo idaztaren behar izana? Afizioa, esango nuke. Ez naiz hortatik bizi, ezin da hortatik bizi inor, pentsatzen dut ez da ezagunenak ere. Baina zerbait dago hor barruan bultzatzen zaituna. Nik nire buruari esaten dio, ze premia daukazu orain berri saltxaietan sartzeko, eta norbaitek zaplasteko bat ematen badizu, ere ez badizu ematen, baina ezakit, zerbaitek bultzatzen nago, ez dakit zer dan. Azken etxea, protagonista ibiliko da. Beretzat azken etxea izango danaren bila. Bai, gero egiaztatu dut, idea etorri zitzaidan lagun batekin. Lagun bati galdetu nion beste norbaiti buruz. Alakoa zer moduz, esan zian, dabilo hain oso korapilatua, ari da azken etxearen bila, eta plast, txinparta bat sortu zen hor, bada jendea konstienteki azken etxea bilatzen duna. Lehenengoa ere, bai. Bizitzaren, azken urteak pasatzeko, hori da bere helburua, protagonistaren helburua. Bai. Bere etxe bat nahi du. Berea izango dana. Adinekoa, zarra, ze etiketa jarriko diegu? Zarra. Ez daukagu adostua, noiztik aurrera dan bat zarra edo ez zarra, baina hola irizpide zabal xamarra da, bat da zarra jubilatzeko adina aldatzen zaionean. Horrek esan nahi du 67. Baina jende askok ez du zarra esatea nahi. Nik propio esaten dut, eta bere beti dago baton bat esaten didala. Zarrak zapiak dira edo trastuak dira edo... Pertsonape bai? Zartzen goaz? Bai, nik uste dut gainera, euskeraz ez dela gazteleraz bezain gordina hitza. Zarra ez da zergatik. Baina ez dugu hil nahi eta ez dugu sartu nahi eta horrez dago irten biderik. Adinkide izango diren emakume batzuk egongo dira, oso ezberdinak izango dira, euren artien. Bai, adinak ez gaitu berdintzen. Zahar guztiak ez gara berdinak, aur guztiak ez dira berdinak, gazte guztiak ez dira berdinak. Normalean, zuk esaten badezu, liburu hau zertaz ari da, eta nekez esango dizu norbaitek gaztediari buruz. Esango dizu, gazteak eta droga, gazteak eta langabezia, gazteak eta ezaki zer. Baina zarrak esatearekin badirudi, dana esan da dagola, eta ez, era askotako zarra daude. Besteak beste, amets ezberdinak izango dituzte. Bai. Itxur ezberdina izango dute, diru aldetik posizio ezberdinak izango dituzte. Horrek guztia baldintzatuko du, noski, nola piztiazken txampori. Teorian, zaharraren irudia guretzat, da persona bat aldala etxian, aldala sutondoan, eta aldala bestiei gaztetan gertatutakoa kontatzen. Txapa sartzen, aldamenean jartzen zaion edo nori, nik gaztetan hau ura bestia egin nuen. Nire protagonistak ez dira olakoak, ez dira txapa emateko bizi. Apartamentu baten biziko dira, azken etxe hori aurkitu bitarte, kaskagorri bat, txanodun emakume bat, eurek zelatatzen egongo da baten bat. Bai, parean polizia ohi bat dago, erdi elbarritua, eta bere denbora horrela pasatzen duna. Besteak zelatatzen. Zelatarian den figur hori, Arantxa nondik dator novelan, jartzen duelako horrelako, angustia misterio puntu bat irakurlearen gan. Kanpoko begirada bat nahi nuelako, eta ez dakit, bururatzen zaizkizu eleberri batean naizeanean, idea batzuk, eta batzuk baztertzen dituzu esatezu, honek ez du funtzionatzen, baina hori bururatzen zaizunean, hori bururatu zitzaidanean, pentsatzen un jokua emango zula. Batez ere, guk nork bere burua modu batean ikusten du, eta kanpotik ikusten da beste modu batean. Eta hori hortik etorriko zen. Ez dakit hori gehiago jakingo dezuzuk nik baino, ze irakurleak dakik gehiago idazleak baino. Horrela hartu izan ditu bizitzan zehar erabakirik zailenak. Aukera desberdinak aztertuz, eta ondoren zenak agintzen diona aukeratuz, beldurrari amore eman gabe.
Nolakoa da kaskagorria? Kaskagorri, emakume kaskagorri elegante bat izango dalako hemen protagonista asko bizi izan duena? Bai, bizi modu ez arrunta eraman duena, bere adinkideekiko, eta itxura bere onerako gobernatzen ikasi duena. Emakume askok ikasi du, bere itxura gobernatzen bere interesetarako. Iragan horrek, suposatzen du baldintzatzen duela nortzukaren, eta aurrera begira bebai, etengabeko ariketa egiten duen arren, berak, aztu, berak esaten duena aztu, etxe zoragarri bat eskuratu, lorategi eder batekin, eta bertan, azken tarte hori pasatzeko posible da, oroitzapen horiek? Badira pertsonak bizitza osoa oroitzapenei bueltak ematen jarraitzen dutenak. Eta beste batzuk ez, ni adibidez ez naiz, ni zentzu horretan hori bezalakoan izango nitzake. Nik ez diot erreparatzen, zein nuen nik oain dela 40 urte, ez zait inporta, ez dakin nola esan. Ez dio garrantzirik ematen. Emakume honek ere askok, bai. Emakume aldundua, esango genuke, izan leike eredu emakume askorentzat. Gazteagoak, garanok, horri buruz be apurtxuet gogoeta egiten dalako liburuan zehar, nik une hori egin dudana. Zer itxaroten dugu, sartzen garanien, ereduak aldatzen doaz? Ereduak aldatzen doaz. Sartzeko modu tradizionala desagertu eredu berriak behar ditugu. Eta eredu berri bat sortzen ari gera. Desberdintasun nagusia niretzat da, orain, aukeratu dezakegula ze bizimodu eraman nahi dugun. Gure mugekin, ze protagonistak diru asko du, eta zuketanik segur asko ez daukago diru asko. Baina ez dago inun idatzia nola sartu behar dugun. Aukeratu dezakegu sartzeko modu desberdina. Eta sartzeko modu tradizionala aukeratzen duenari, oso ondo, txalo ingo diot, baina nik ez dut hori nahi, niretzat. Denbora, bada beste kontzeptu bat. Bai. Agertzen dana, bueltaka. Bizitza denbora da, horregatik, niri adibidez, kosta izan zait asko, urte asko, denbora oparitzen ikastea. Eta esatea, oain, honi denbora oparituko diot. Azkenian bizitza denbora besterik ez da. Ausardia, ausarta da, gure pertsonaia nagusia, kaskagorri hori, emakume kaskagarri hori. Nolakoa da, Arantxa, zer irudikatu nahi zenuen, eta batez beste kontatu, pertsonaiaren bitartez? Bizimodu desberdin bat. Gezurtatu nahi nuen, adineko persona guztia berdina gerala, gezurtatu nahi nuen gehiengoaren bizimodua ez dela guztion bizimodua, beste gauza batzuk egin dituzte. Baina batez ere, nire kasuan, badira idazle, hausnarketari pisu gehiago ematen diotena. Nik senari egiten diot kasu, arrazoiari baino gehiago liburu bat aurre egiterakoan. Senak esaten dit hemendik dala. Miren, banik liburu eskuetan, baina zuk ez ezer eskuetan... Bai. Baina ze bitxia eta ze derra eskuzi idatzi duzula? Bai, eskuzi idatzi neban, jarri nintzelako alako baten esan eban, baina hartu dut tonoa edo pentsetan dut badakidala nondik ekingo dutzodan idazteari. Aspaldian esate guztielako, ez dozu inoz idatziko irakurketaz eta egin dozuna eta ikasi dozun guztia eta holan da, nik gauza teorikoak egiteko. Baina lehenago argitaratu gendun ikasleakaz hau aitita mamen guda zibila. Eta hori idazten gengozala eta ikaslei esan eutzienean idatzi beharrebela euren aitita amamen gomutak, gerra zibilari buruzko gomutak eta holan. Prozesu horretan, gero amaitu gendunean, gelditu jatan utxunea bezala eta oin zer. Da, derrepente esanan, barriro ontsenago idazten hasteko moduen. Baina ez dute gure irakurketari buruzko beste liburu bat. Esaten dagoena irakurtzen da, ez da irakurtzen, zer dan irakurketa.
hor ikusten eban faltazala, edo nik enebala inon ikusi, irakurleen euren gogoetak edo iradokizunak. Da jarri nintzen, hartu neban luma, nik oso letra txarra daukadalako, eta orduen lumagaz idazten hasi nintzen, eta kuadernotxu hau, eta bueno, eta hemen dagoz Hamlet, eta hemen dagoz eta bueno, bai, uda baten, eta gero oporretan, eta holan. Miren, nondik hasiko gara kontatzen, bagabiltz hurbilketa egiten, baina liburuak ze gordetzen duen, ez da? Horren beste hari mutur eta interesgarriak, eta hitzaurrean bertan, lapurtu diozu Lupe Gomezi, esalditxu bet, ze ederra idaztie, eta azkanien irakurketa honek guztiak ematen duen plazerra, jakintza, jakinmina, eta bar, pobreen arma. Bai. Hori da, Lupe Gomezen kamuflaxe liburutik azken poema. Bueno, Lupe Gomezek badekoz poema batzuk diranak, ez dakit, argi zerbait bezalakoak, ez da, txinparta baten modukoak, holan, flash, de repente, 3 lerro edo 2 lerro, eta zabaltzen jatzu, hemen ikusi dut, eta irakurren eban hori, batek galdetu utzola, eta zuk zer idazten dozu, eta esaten dut, eskribo donosos idiomas maravillosos, eta eskribo a arma dos pobres. Bueno, hitza da, apurbet, ez da? Argigarria, ez da, danontzat, guzti bat etortxe daukaguna. Bai, hori da, opari bat, doan da, danok erabili aldogu, eta ez jako inori kentzen. Eta ganera, erabili eta horrek, laguntzen dauzku, eraikitzen mundu miresgarriak edo gogo eta sakonak egiten, nahi doguna egin daikegu. Eta hitza erabili hartu eta benga, orea egiten dan moduen, ez da, taloa egiteko, mazitxu, bueltak emon horreri, beste buelta bat emon, bihurtu, eta esan nahiak atara, gogoek eta katara hortik. Pobreen arma eraiki, hitza eraiki eta esana osatu, horri zurian irudikatu, bestek irakurri, esan eta berrirudika dezaten. Baina kasu honetan, eta liburuaren aritik, nola bultzatu gazte bat irakurketara, irakasleen erantzukizun hori, gurasuena bebai eta inguruko nagusiena, edo ze puntutora arte, noraino behartu, baliabideek emon, hemen pista asko dagoelako, bidea egin, bide lagun izan, esku emon bide horretan, zergaitik erakarri gaztiek, irakaskuntzan, zergaitik erakarri gaztiek irakurketara? Bueno, niri irakurketak, zergaitik, arrazoi asko egonik, baina niretzako irakurketa da gogoeta egiteko modu bat. Holan, larritxuta gauza gehiegi agertzen direnean, gehienetan berritxarrak edo erdiegiak, edo fake news, ez dakit zer da. Momentu baten dinozu, gelditu, hartu liburu bat, eta eguna hasteko liburu bat hartu, edo poema bat irakurri, eta ja beste ikuspegi bategaz hasten zara. Da, batzutan da, zeure burua antolatzeko, ez da? Gelditu eta hementxe hasiko naz, hementxe kokatuko naz, eta gehienetan irakurketa horrek gogoeta bat egitera eroaten zaitu. Leiho bat zabaltzen dutzu beste mundu batzutara edo beste arlo batzuetara. Hasik eran pentsatzen ezen duena. Da, klaseak ere holan hasten dituen azkenengoko urteetan. Joaten nintzen, irakurtzen ari nintzen liburuegaz, edo poema liburuegaz, eta jartzen nintzen klasearen erdien, eta irakurri egiten eban poema bat. Da, hasik eran pentsatzen eban, ez ebala funtzionatuko. Da, ensegida konturatu nintzen, jentea, baina aldatu egiten eban, egiten eban nola, gelditu eta isilik, zer irakurtzen dauen gaur. Irakurri eta listo, beste barik, ez iritsirik, ez egaiti dana importantea, ez, entzun. Begiak itxi eta entzun.
komikiak baditu ere klabeak, esaten egon gara, lizentziak eta hori guztiak erabilita. Bai, nik komikilari bezala nik horrela ulertzen dut. Komikiak oso ondo jasaten ditu fantasia, surrealismoa eta irudiekin egiten diren ezinezko jokuak, ezta? Orduan gauzaiek komikietan ikustera ohituta gaudenez, bada modu bat Mikel Lauaren mundu oniriko hori jendearengana hurbiltzeko. Beraz, nahiko medio aproposa zela iruditzen zitzaigun Mikel Laua komiki batean jartzeko. Joseba, konturatuta, Mikel Laua bazela bera oso komikigarria, komikiko pertsonaia izateko ona. Bai, ez dakit hasieratik agian bai komikia egiten jarri ginen momentuan, orduan esan genuen, bada oso pertsonaia komikigarria Mikel, bere gorpuzkera edo bere gorputzarekin zeukan espresioaren gatikan, bai bere izaera pixko bat agian isila, gestualidaderekin eta humorearekin gauza kontatzekoa, asko gustatzen zitzaizkion mimoak, zinemutoko aktoreak, Chaplin eta Buster Keaton eta horrelakoak. Eta komikian saiatu gara baita ere bere izakera horreri keinuak egiten, pasarte batzutan binetak ezabatu eta pertsonaiak berak bihurtzen dira bineta, ez da, gorputz osoz marrazten ditugu, eta orduan gorputzarekin egiten dute kontakizuna, humorea, batzutan testuak endut ere agian ulertu ziteken komikiko pasarte batzuk. Kolorea? Kolorea dudarik gabe. Saiatzen naiz behintzat, komikian erabiltzen ditudan, marrazkietan erabiltzen ditudan elementu guztiak helburu narratibo bat eukitzea, ezta? Eta kolorea bazen aukera bat baita historia kontatzen jarraitzeko. Alde batetikan lan aurrezte aldera, hori ere esan behar da, eszena edo kokaleku bakoitzari kolore bat egokitu genion, kolore, oinarrizko kolore bat esan ezagun, adibidez Donostia urdina da, Iruña berdea da, Bartzelona granatea da, alde batetikan denbora aurrezten duzu kolore gutxiago erabiltzen dituzulako marrazteko, beste alde batetikan ondo ezberdintzen dituzu giroak eta momentuak, baina neukan beste gogo bat zumetari keinu bat egiteko. Deno dakigu, zumetak marraztu zituela Mikel Lauaren azaleko, disketako azal guztiak, eta niri nahi gabe Mikel Lauan pentsatuta etortzen zizkidan irudiak zumetarenak dira. Eta orduan nahi nion nola ala zumetari keinu bat egin komikian. Eta hori egin dut koloren bitartez. Estimatzen dizuegu garaiotan zuen etxean hartzea. Gure etxera datorrena, bere etxean dago Andrea. Guztitik egin zuena, irabazten du, Mikel Laboa urteekin, zer hitze daukazu, iruditzen zaidalako atzera begiratu eta gero eta balioan gehiago jartzen dugula, egin zuen guztiak gizon honek. Zeo oso ondo egin zuen, egon baldin bada artistarik Euskal Herrian ondorengo belaunaldietan eragina izan duena hori Mikel Laboa da, ni gandik hasita. Ni gaztegia naiz bere kontzerturik arrakastatxonetara joan izan izateko, baina bere musika nire sentimentuen ADN-ean sartuta dago, ezta? Eta ni bezala, ni komikilaria naiz, baina euskal musikarietan hori biztakoa da. Zenbat ematen du musikari belaunaldi berri bakoitzak egin behar duela bere Mikel Lauaren bersioen diska rekopilatorioa, ezta? Horrek zerbait esan nahi du. Horrek esan nahi du Mikel Lauaren sorkuntza pixka bat atemporala izan zela. Eta esango nuke gu saiatu garela espiritu horri jarraitzen gure komikian bertan. Ni behintzen marrazken aldetikan saiatu naiz, oso gauza soil batetikan, arkatza eta papera, teknika digitalen trikimailu handiegirik gabe, saiatu naiz gauza berritzaile bat egiten alnuen neurrian. Eta nik esan nuke hori dela Mikelen logika. Gitarra eta mikro batekin oso gauza berritzaileak egin zitzazken. Zeukan 10.000 pedalen beharrikan. Liburuak badu soinua, bebai, ze artefaktua gustatzen zaizkigu guri hemen, ze artefaktu den hau, esan dugu, adin ezberdinetara, bideratuta, transmisio lan ikaragarria egiteko baliogarria, baina era jostagarri baten horrek ere, beste plus bat ematen diolako, badalako helburua asetu,
ezagutu zutenak, eta esan dugu lehen, iritsi, ez da? Bueno, jende barriaren gana, gazteen gana, edo Mikel ezagutzen ez zuten gana. Bai, nik esango nuke komikiak formato bezala, edo medio bezala, badaukala potentzialo handia transmisioan. Erreza delako. Erraz ulertzen da, hizkuntzarekin ere bai. Gertatu izan zaigu, euskeraz oso ondo ez dakien jendeak komiki euskeraz irakurri ahal izan duela. Komiki hau ez da hainbeste testuan oinarritzen, testu eta irudien arte uztarketa bada, baina gauza asko irudi bidez bakarregan ulertu daitezke komikian. Harrera, nolakoa dute, jendeak nahi du irakurri? Nik banuen beldur bat. Ikusten genuen komiki gero eta gehiago zeudela, ez ginen hain ziur komikiak gero eta gehiago irakurtzen zirenik. Niretzako Mikel Lauaren gure komiki hau bai izan da termometro bat esateko, azal berean Mikel Laua, Unai Iturriaga eta Arkaitz Kano izenak horrelako komiki batek ez baldin badu ondo saltzen, horrek esan edo Euskal Herriak ez ditula komikiak nahi. Ondo funtzionatzen ari da, beraz, bai, Euskal Herriak nahi ditu komikiak. Termometro bezala esango nuke baietz, jendeak ematen baldin badiozu bere intereseko gai bat, ez dauka inolako oztoporikan komiki batean iristen baldin bada. Patxi Zemapoz, eman dizkizun Zerria liburu honek, 40. Lizardi saria, Espainiako literatura sari nazionala, eta Euskadi literatur saria. Bai, oraindik eutsi dazu pixka bat, lebitatzeko joera daukat. Eta Antxon Lariaga marrazkilari bikainak esan zidan bezala, Patxi, txerribodaren eguna iritsi da, ezta? 60 urte betetzeko zorian, eta urte tuneltsuak eta laiagoak izan ditut, beraz, eskerronez nago, estimazio handia jasotzen ari naiz, eta eskerrona besterik ez daukat. Urte asko ofizioari eskainita gainera, ezta? Benetan, bai. Irakasle hasi nintzen, iparraldean, kanbon irakasle, eta denboraren poderioz konturatu nintzen ez zela hori nire bidea. Eskoletara askotan joaten naiz, liburuekin, asko gozatzen dut, asko ikasten dut, baina beste bada nire bidea. Oraindik ere dardara daukat eskuetan, nahigabea eta hildura bihotzean. Lehendabizikoa joango da, badakit, baina bigarrena ezin jakin. Haur eta gazte literaturan atalien saritua, baina esango nuke guztiontzat eta helduontzat dela, metaforaz eta gai unibertsalez betetako liburu batalako, baina ezberdin idazten da, Patxi eure zuzenduta dagoela kontuan izan da? Bai eta ez, gogoratzen naiz lagun baten alabak, nola esaten zion aitari, aita, orain ez dut entzuten lehen ipuinak irakurtzean sentitzen nuen ahots hori, bere ahots propioa. Hau da, institutora pasatu zirenean dena zan azterketa, dena zan metaforaren baliabide literarioak, eta nik hori bilatzen dut, ahots bat, musika bat lagunduko diguna eta benetan arituko dana. Batez ere sekretuen munduarekin zerikusia duena, hori da literatura. Eta ez dago desberdintasunik, behar bada neurria, behar bada kolorea. Adibidez, ez da normala gazte literaturan kolorea sartzea, Antxon Lariaga sartzea. Hori ere oso ondo dago, eta zergatik ez helduen literaturan ere sartzea, ez da? Nik uste gure lanare badela erakartzea publiko desberdinak, edo saiatu, eta trampa egokia prestatzea. Eta irakurleak lan egin dezala be bai, ezta? Bai. Jasoa da, landua da, Bai. Ikusten gabiltza purtsu bet, ezta? Odola egongo da, otsoa egongo da, bere labana miaskatzen, gauzasko gertatuko dira hitz egingo dugu liburuari buruz, baina purtsu bet irakurleak be egin dezala berea, Bai. eta hori heldu ere badagokigu liburu honetan. Hori da, literaturak, benetako literaturak astoratu behar gaitu. Ezin gaitu lasai utzi. Pixka bat literaturaren egiteko hala ere, bada, munduaren zarata jasotzea, munduaren gordinkeria jasotzea, baina munduaren poesia ere errekuperatzea, erraskatatzea nolabait. Bada liburu ederra, estetikoki. Bai, maite dut hori, poetak maite ditut, inbidia handia diet, nerea narratiba da. Eta esango nuke metaforetan eta indar handia egoak dauzkan liburua dela.
protagonistak oso bereziak, batzuk gaur egungoak, zientzialari batzuk izango dira, hasierako protagonistak eta gorpu batzuk aurkituko dituzte, glaziarretan izoztuta, gorpu horiek aspaldikoak izango dira, gorpu horiei esker Euskal Herrira ere bidaia egingo dute zientzialari hauek, bi sasoi, patxi eta bi egoera oso ezberdin gurutzatuta liburuan. Bai, memoria ariketa bada, baina era berean gaur egungo mundua, hau da, glaziar bat da metafora, glaziarra milioika urtetako simbolo bada, baina hor agertuko dira gorpu horiek, ezta? Eta hala ere, gaur egungo gaira ekarriko dugu. Nolabait ere, esango nuke glaziarrak urtzen ari dira, memoria urtzen ari da, ez diogu erreparatzen, baina gure barrua izozten ari da. Eta horregatik bukatzen da liburua Kafkaren esaldi batekin. Literaturak aizkora bat izan behar du, gure barruko izotza kraskatuko duena, apurtuko duena, hautsiko duena. Eta hala ere, dinot, horren beste denbora pasatu eta gero, gai unibertsalek, gai unibertsal izaten jarraitzen dute eta zoragarria da. Guztiok sentituko dugu mina, protagonista batzuk mina handia sentituko dute, beste batzuk maitasuna edo sentitzen duten, gaur egungo kontuekin, mendekua egongo da, botere gehiegikeri hori egongo da, sasoi guztietan egon diren kontuak eta jarraitzen dutenak. Bai, eta azkenean dago kritika gordin bat gure gizarteari, ez da? Homo homini lupus esaten zen, gizakiarentzat otsoa da, hemen bihurtzen da homo homini porcus, hau da, zerria bihurtu gara, ez da? Nola bihurtu dugun gure mundu hau, nola bota dugun zaborretara edo botatzen ari garen munduaren poesia, ez da? Badu alde hortatik gordintasun handia. Gaur eta gazte literatura, bai, azukrea ondo dago, baina gatza beharrezkoa da. Bestela hori ez da literatura.